Uztaila bukaeran Espainiako 3x2 Series Master txapelketa irabazi eta hori dela eta Bordelen jokatu zen FIBA 3x2 txapelketan egon dia uda honetan ointxeko hainbat ordezkari tartian gurekin gaurkoan dakun Izar Bedia eta Uxue Esparta. Izar, Uxue, uda bastante mobiditu, ez? Geldi etzai egon, HDN-ako tarterik euki duzue? Bai, egisa esan, hori, entren hau eta txapelketa hau jokatu ez gare gelditu. Bai, tartetxoak euki dugu lagunekin eta disfrutatzeko, baina txikiak izan die tartetxo horrek. Uxue, zelako esperientzia izan da, zeu Espainiako txapelketa hortan ez, baina Bordelen jokatu zen hortan egon zinen. Zelako esperientzia? Bai, hori da, oso polita. Azkenean, niretzat ere sustekoa izan zen batean hor egotea. Baina, bueno, eurak inbitatu zidatenean oso posik eta gogotsu joan nintzen, así que ondo. Zeuek talde gonbidatu bezala joan zinen Espainiako txapelketa hortara, eta ez dakila behar espero zebein, gonbidapena jaso zebeinean, txapelketa hori irabazi eta mundu mailako selekzioen kontra jokaketia. Bai, azkenean gonbidapen hori bai gure lana onna ingauen lan onagatik izan zen Zaragozan eta orduan gu goia zen esperientziaz disfrutatzera eta nola ez hor ja egonda partido guztiak alik eta gehien lehiatziak. Espainia mailan, Espainiako jokalarixen kontra, baina okerz banau FIBako txapelketa hortan, WNBAko jokalariren batzuk, edo 3x2ko modalidadian joku olimpikotan dagoten dian jentia kontra jokatu duzu, o behintzat txapelketa hortan egon dira, zelako esperientziaz? Azkenean eurak hor dauzen profesional asko, oin bakarrik 3x2 jolasten dobe, eta badakite zertara doazen, eta esperientzia asko dakate olako txapelketetan jolasten. Orduan, hor zure burua hori ikustea eta euren kontra ikustea, hasieran da pixkat como guau, baina ni uste ondo egon ginela eta aurre egin geniela ondo gure modura. Aje emozional hori badau, ala ja daueneko 3x2koa alde batera itxi eta ja 5x5 hortan zentrauta zauzei? Bueno, duela oso gitxi pasa da, así que ez da guztiz pasa ni uste, baina orain ja bagaude zentrata 5x5ko txapelketa, ni por lo menos bai. Zeuri Izar, ondio buruan badaku, Bordelen eta Espainiako txapelketa hortan pasautakoa? Komentau dut nire inguruko jendia bai, azkenian 3x2ko txapelketa honekin eta derrepente, ostras, aztelenian ja pretemporada eta buru handiokan ez da zentrau, baina jazta, aztelenetik aurreia ja zentrauta egon gare, lehoko minututik, orduan bai, jazta, ja 5x5ko txapelketan zentrauta. Aurre denboraldixan murgiluta baldin bazauzei ez dator gaizki, udan lortutako hori gogoraztia guk bideo pare bat ekarri du hemendaku lehenengua, zeuek ikusteko. Playboardia sakatu eta ia zer tortezatzen burura edo En la huerta, buscando el poste bajo, buscando postear, el aro pasado que no va, rebote para la propia jugadora de Agua y Jardín que no consigue anotar, se lamenta porque era una canasta para ganar el título. El tiro de 2 de Izar Bedia, canasta de Izar Bedia. Izar, iruko, kasu hortan 2 punto balixo dago, baina kanasta hori barik ez zinain Bordelen egongo, ze sentitzen dago, ze sentiu zen momentu hortan bakarrik ikusi zen zeure burua iruko marra horren atzian? Hori, Irenek hartu zuen ustu rebotia hor, bi defendatzaileak intzauen eta enseguida pasau eta zuztan bota eta direktamente bi aliz mentzauari botain nauen. Eta Kristenoko ilusioaz, gainera aurreko jokaldean Irenek sartu zuen kanasta hori ezauela balio eta txapelketa guria sartu ezkero zegoen izango zen. Hori da, izango zen, baina azkenean arbitroak anulatu zauenean hor ja berriz izango ben, ostras, daukogu beste aukera bat irabazleak izateko eta ondo aprobetxatu ginen aukera hori eta baina bai, minutu. Eta Bordela joan zinen. Eta hain zuzen bideo hau Espainiako txapelketakoa ez ezik, beste bideotxo bat ekarri du, zeuek momentu hartan gogora azten. Arrasate still have a chance to even out the score. Are they aware? Rula from downtown. Hori bai,
16-16koa markagailuan jarteko, baina hori ez ezik. The ball, putting her shoulder down, Gero bi evening puntuak. up the scores once again. Bai. Rua, she's got Eta 3 on her. Irlandan kontra irabazi. Ez da estatu batuak, ez da mundu mailako lehenengo, baina nazioarteko talde baten kontra irabaztiak. Eta gainera, galtzeko galtzetik oso gertu onzini, ze sentiu zein? Ni hasieran Irlanda bazen talde guztietatik igual flojoena, ez dago talde flojorik azkenean hemen, baina hori guztean, ja partidaztean esan genuen, ni pentsatu nuen ez dira inflojoak, ze azkenean eurak ere egon dira txapelketa, olako txapelketa gehiagotan, eta bazegon veteranaren bat oso ona, eta, ikusi diren kanastak nigo nintzen justo hor eserita, eta eseren plan, ezin dut sinistu, ezera. Batez be Irene muruak, 3 segundu faltan. Horre pentsatzen dut emungo dagoela, ez? Energia hori, luzapena afronteiek, ez da? Increíble. Aukera bakarra zan triplia sartzia, botatzia behintzat, eta aukera hori aprobetxatzia guk baloia ukinda, bibera goiezenez, aukera bakarra zan sartzia triplia, enpatetako orduan, Irenek ez hauen ez da pentsau, berak botako zauela bai, bentsat aukera hori. Gainera birekin gainean, zelako mostra. Iñaki Ogara, FIBA Hiru Biderriru txapelketan egon zinean zeube bai, baina ja dagoeneko arrasatera bueltauta, ja txipa aldatuta, ezta? Bai, guztiz aldatuta, ja. Hemen ez da denboraik, gelditzeko, ez? Aurre demoraldian sartu gare ja, talde asko gaina hasi die, eta ez da denboraik. Txipa aldatu, esperientzia guretzako gelditzen da, eta lanean jarraitu, ja. Urriaren 4ko asteburu hortan okerrezpana hasiko dozue txapelketa, igaz 9. postuan akabo zebein, baina azkenengo astetar arte hortxe burrukan ibili zinen, mailari eusteko burruka hortan, esan gura dut. Ez dakit jaurten zela aurre ikusten duzuen denboraldisa, talde batzuk jaitsiko ziren goiko mailatik, beste batzuk idoko zian, ez dakit zela aurre ikusten duzuen. Printzipioz, nik usteot liga gogortu ingo dela. Esan duzun moduan, pare bat talde oso gogor jaitsi die, eta azken demoraldietan lan txukuna injauiena bai Challenge Ligan eta LF2, eta gero igo direnak gainea, hiriburuak die, eta hiriburutan beti klubak indartsuak izaten die, eta gube esperientzia gaitik batez behin indartu ingare, eta nik uste dut, aurten LF2 gure multzoan potente datorrela, eta gube burrukatzeko eta zer esanak emoteko hori ibiliko gari. Kalidadia jokalarixan maila bada, aldagai bat urtean ziar erabaki garri izaten dena, baina zuk esan duzu modura, ja urte bat LF2 mailan aurretik inizanak be emungo xau, ez? Gehigarri hori, taldeari. Bai, batez be puntu hori, ez? Nun ez jakintasun ze maila egongo dan edo pasaen urtean azkenean lehenengoko hastietan, batez be naizta garaipenak euki, ez? Sentsazioa zen, ikustia ze maila dauen, lehenengo nerviosoa horiek, eta aurten ikuste jokaixak badakizela nunda zen, ze maila dauen, ze maila aldauin emon bebai hori garrantzitsua da, erakutzea hori, maila daukiela, eta batez be lehiatzeko eta pausuak aurrera emoteko, ez? Orduan nik uste dut pasaen urteko esperientzia gordeta gelditzen dela, ez? Jokalari bakoitzantzako, horre euren formakuntzan, eta aurten aurrera pausu bat emoteko prest gazela. Taldeari dagokionez, igazko blokian mantentzen da,
ez dakit jokalari batzuk beste talde batzutara, edo Saskibaloia itxi dagoen, barri batzuk etorri dian, konta idazu zeinan taldien egoeria. Bueno, gu zorionez blokia mantendu egiten. Ez du ulertzen gure arrobiko talde bat, eta gainea lehenengo taldea izen da, etxeko jendia ez mantentzia, eta zorionez mantendu egiten du blokia egize da. Jokari batzuk galdu nintugula, postu sensibleetan, adibidez Naroa Zabala, pasan arrobiko jokalaria, betidanik, eta guretzako garrantzitsua izan dana batez berazuan, denbora ditzukunen zauen, eta aukerak izan ditu irteteko, eta ligako beste klub batzutan batzuen eskaintze euki dau, eta esperientzia bizitzera aukeratu dau, eta posik gazbe bai, gu izetea esperientzia horiek eta jokalari gure arrobiko jokerientzat trampolin hori izetea, ez? Noski guretzako sensiblea da, gero bizpailu fitxaje pasain urtean inginun bizpailu fitxaje horiek galdu nitugu, Odet, Ane eta Arene, eta, zorionez azkar mugitu ginen, udan, eta txeko blokia mantenduz gain, ekarriuz bizpailu fitxaje bai, maila bakarrik ez mantentzeko baizik eta igotzeko apurtxo bet. Honei danak esan da, taldien errepaso egin du, igazko errepaso egin du, aurtengo denboraldixan, ze helburu ezarri dau, ontxek? Ambiziosoa gare, ez zute ukatuko. Esan zuen moduan, ja badakigu ze maila aldu nemon, eta pasain urteko esperientzia hartuta ukusteu goruntza hileko momentua baukula hor, eta lehenengo postuetan lehiatzeko potentziala baukula. Batez be, arrobiko jokarixak eta etxeko jendia eta jokarixak nuko potentea daukulako. Eta hori aldagelan somatu egin da, diferentziala da beste klub batzuekiko, nahiz eta igual diru gehiago euki edo jokalari isen gehiago euki jokarixetan, gero indarra euki bida aldagelan. Eta indarra euki bida egunokotasunean, eta ontxek zehozer bauko hori bauko. Eta gure etxeko jendia oso garrantzitsua da, Saskibaloian oso lehiakorrak, talentudunak, eta nik usteot pres gazela, behintzat liga irabaztea esate asko da, eta moten da, behintzat aukerak ukitzeko bai.